Gaur martxoan 31 dugu eta dauneko Urko Arozena hemen dugu Oiartzun irratian. Kaixo Urko, egunon? Egunon, alazne zemoz? Ongi, eta zu? Oso ongi, guztua. Barkatuko naz Urko, mion gaur parraiteko guak. Joder, haze suertia. Pasten Ia mantentzen zu nola beste, iruroi bat urtetan, ongi. Asmo horrekin, Bueno, Urko, gaur landuko dugun gaia, izango da, meditazioak sortzen txun aldaketa jorratuko ditugu. Jende askoko hain behintzat gehiago meditatzen du, ohala ematen du. Eta ikusko txugu, meditazioak sortzen txun aldaketa guregan. Meditazio sortzen txun aldaketa nik indutena da, hor bado, ikerkuntza ezberdina daude, eta aitako batetik atera dut, intzuzen 15 baremo edo hartua, 15 item edo esaten dena, eta lehenengo bostak diola nabarmenki aldatzen dinak. Eta hori da, nik aipatu nahi nukena, alde batetik jau arrak edo gizonak, eta bestetik emiako emakumik. Eta oso kuriosoa da, zea den. Aipatzen jun gauzatan, esan berda ez dela behin bakarra meditatuta, ez da hola, da, praktika batin sartuta, eta, denbora bat hartuta, personakotxa bere denbora berdu badia batzuk, igual reiki saio bat joten dira, eta ez dakiz, eta nabaitu du. Eta beste batzuk urtia joan, eta denetik hando. Persona guztia dezala, denak ez gaude berdin erekiak edo berdin prest. Ez da hobe edo ukerro, da, beste gabe. Hau azten da, gizonak, ze meditazioa inaurretik edo, ze balore zituzten edo, hau amerikanoa da, hemen guk igual difenti dila, bintzat idea bat izateko. Eta lehenengo balore bezala edo jartzen zen, garrantzitsuna jartzen zena, da, aberastasuna, diru pilaketa. Nolaz da gizon nahi gutxi zaigu familia aurre atetzia, eta horren familia aurre aten nahi hortan, lana eta dirua, eta helburua familia aurre atetzia. Helburua ez da futbolista bezala kobratzia, bizik eta familia aurre atetz ahal izateko. Bigarrena, gizon noik edo jartzen zuten baloria da, abentura libre ibili eta konkistatu, da Tarzan dakargarria. Hoxe. El Conquistador. Jantzi bezala, antzi bazatzen. Eta hirugarrena da arrakasta, bai ikenduna edo lortzen duna edo sortzen duguna garela pentsatuta aleia, horren, nolazpatia islatzeko ez, nizen bat nazen edo haundila nazen zure edo ikentzun hori arrakasta ginin, edo lortzen zunan arrakasta duki edo sortzen zun hortan arrakasta izan, arrakasta horren bilaketa. Arrakasta esaten denin ez da aktoria izatia, ez da aktore izatia sartzen da hemen barruan minio, ez da hori bakarra, gauza gehiago daude. Giodo plazerra, bai lagunak dila, sexua, tope, divertitu, plazerra. Eta bosgarren balore bezala jartzen zuten errespetatua izatia. Eta hemen interesgarria, zeinek ez dukusi aur garaian arrak, batez harrak, ez denin errespetatua umia zeiten du. Da, eman. Nola ez duen igual beste rekursoik errespetatu izateko zeiteu eman bestiri eman, eurra eman, muturreko eman, ez? Errespetatua izateko. Hau izango litzake, meditatzen ez duen persona baten, balore garrantzitsutako bat. Eta oso kuriosoa da, meditatzen hasi eta denbora bat egon, eta pixka barrua landu dunin, ze aldaketa ematen din. Lehenengo baloria, harretan gizonetan da, espiritualtasuna. Lehenengoa guatuko dugula berez, zela meditatu aurretikoa. Aberastasuna, zen diru pilaketa. Eta hemen aldatzen da, hor bakarra ikaragarrizko aldaketa da. Da espiritualtasuna lehenengo zerrendan ez zen azaldure egin. Ez azaldure, ez da aurreko 15etan, aurreko bosta bakarrik batzen jo, aurreko 15etan ez dare. Bigarrenare oso kuriosoa da, bake pertsonala, da antsietatia eta estres gutxio. Bigarrena leheno zen, abentura, libre bili, konkistatu, Tarzan, eta bigarrena da, lasai. Hirugarrena, familia. Familia ez du zehazten den, nola da, zure bikotia eta seme alabak, edo gurasuk, edo familia osabaizebak, eta denak ez du zehazten hau, pixka, ereki galditzen da. Leheno hirugarrena zen, arrakasta izatia, bai, iken edo lortzen edo sortzen zun oizala pentsatuta arrakasta lortzia. Geodo laugarrena, jainkoaren borondatea esaten du hemen, esan nahi duna da, bizitza honta etorriga helburua betetzea. Jainkoan sinistuko zu, sartuko hortan da, zu helburua betetzea etorri za, eta helburu hoi bilatzen hasten za. Zu bakizu jazein helburu hoi.
Bai, hasieran igual, bizitzako lehenengo zatila, eske kasualidadia meditatzen 20 urte eta normalki ez da hasten. Hasten da, 30, 40, inguru hortan. Emakumik lentxiore bai. Bai, Gizona normalki, bueno, osea, 40... Kostatzen zaio? Ba. Gizonari, emakumeak lehen noztigo ausartzen dira meditatzea gizonezkoa baino? Nik uste emakumea onartzen dula nola dagoen bea. Bai, ze sentimendukin askoz konektatu ozoztezuek. Orokorrin, emakumeek orokorrin badaki bilotzan ondun. Eta gizonak orokorrin badaki bilotza, korrika ibili ondoren pum, nonik egun. Bino, galdetu gizon batei, aizuzu bilotzan non sentitzen zu, bino korrikain ondoren ez, Bestela, emozioa, mande, orokorrin ez du ideik. Ikastarotan eta ikusten da. Aber jarri eskoa bilotzin, eta bate jartzeu, gorgoia, besti bian, besti gezaize, eta emakumeri izan jarri eskoa bilotzin, eta zapa. Ez du. Bai, bado, 5 sentimetroko tartea bado. Mino ez metrokoa gizonan kasu bezala. Jo, igual haieka alde hona eta txarra, horreke bai, ez? Denak dun bezala, alde hona eta txarra, bueno, alde atsegina eta ez atsegina. Hona eta txarra baina gehiago. Hoi da. Hoi aiga ikasten, hona eta txarra ez da hola. Oso subjetiboa dela hoi, bai. Ez, zen helburu bat betetzea dotortzen zala, eta helburu horren bila hasten za. Eta helburu horrek euki dezake zure aurreko lanakin zerikusia edo ez. Ni nabaitu dutena da aldatu jentzula. Zerikusia bau zure lanakin hor jarraituko zu, ez bau zerikusia aldatu ingo zu. Ze barruko indar horrek eaman iten du. Eta bosgarrena da zintzua izatia. Bosgarren zintzua izatia, baina iten eta sentitzen zunan benetakoa izatia. Hau da, empatia dosaten den, asertiboa barkatu. Hobesanta da, asertiboa. Zu pentsatu eta sentitzen zuna egin. Zintzua izatia. Esan nahi du, zu zure buruakin. Ez du importa besti beira hau den edo, ez du importa. Ez du zer ikusi. Emateu bai gala, lehenengo 5 balorik eta oango 5, ez du zer ikusi ez. Hor gertatzen da, ontze prozesoa bezala, bada, asmatuko duten nola esatia minio da, 20 urteko edo 18 urteko gazte baten lehentasunak eta 50 urteko gizon batena konparatzia bezala, minio landu ondoren, ez pau landu egon dilek 50 urtekoare, venga, ala, koka pixkat hartuta, venga, parranda, gaztia bezala, pues tío, pues ibalo beste zeo zein. Edo igual kriston kainaka gorputzan, eta gorputza goi eskatzen jo, bueno, pues 6 zala, gorputza eskatu arte, da aietu ba momentu bat, aietu berba dut, aietzen bada, pues beak barrena behitzen hasten denin, beha ateko da hortik. Orduan ikusi dugu oso aldaketa handiak, gertatzen diela, zuk ala ikusten zure baizuk meditazioetan eta aiuzea, urko, aldaketa horiek sortzen ju egitan meditazioak. Aldaketa horiek eta gehiore bai, Bai. Bitu, espiritualtasuna dudik ez. Arrak normalki ez zila izan bueno, gure burua behitzen bakigu, hoi nabari da, ez? Arrak bere burua behitzen bakila, ez agian apaintzen. Apaintzen ez agian, nioan gaizkinota, aio, bania bendikan. Ez dute zer jakine familiakin, edo pixkat bat jugolako, nik nire realidadien eta nein gurun, gehioko ziut, emakumia orokorrin, alde hortatik besteekiko errespeto geixko baluko bezala. Ai, famili bazka jo, eta ez du jonei, ai, minio alare eski ez ongi ikusi ez jodi, eta ala, pasar por el aro. Arrak batzu bai, minio, momentu atarte. Basua betetzen denin, ez da azaldure ingo, minio lurtetan. Ja. Olako askoz, reakzioa da, bai, zuk, tira, minio, ja, TNT hori lertzen denin, ja lertu da, holako zoze. Eta hor bai aldatzen dela, lehen osan dutena ez, espiritualtasun aldea. Pake personala noski bilatzen dela, ze zu ongi zaude. Osea, sentitzen za ongi zue buruakin, lasai. Gio, etortzen da, hoi konpartitu nahi, hemen ez du jartzen. Nik ulertzen familioi, bueno, nolaz bat konpartitu nahi, eta jainkoaren borondate osateuna edo helburua bete, konpartitzioi da helburua. Eta indar pila bat jartzen zu hortan. Osea, bilatzen zu, total, zertako ingo du lan bat 8 ordo, eta geho beste ordo guziak konpartitu. Nahi konpartitu dena. Orduan, edo lanak ez badizuzten konpartitzen, lana aldatzea tirako zu. Lana aldatzea joko zu. Zu betetzeko. Osea, azkenin da, zu espiritualki ongi otia, zuk benetan nahizu noikia, eta lantzen zanin benetan nahizuna maitasun inguru bat ineo. Zu zue buruarekiko eta besteekiko.
Bueno, eski aldatzen, emate apaizak itzaiten, tio. Bueno, egia da. Bueno, izen gizonan kasu. Eta emakumina... Emakumina, a ber. Bueno, hau, argi gelditua dela ez dela neiritzia, Eta norratxe pentsatzen bau neiritzia dela, pues, bueno, problema adaka, zein godu. Bitu, lehenengua emakumin baloretan, meditatu aurretik, izaten omen da, edo izan omen zen esperimentu hortan, familia. Ama, alaba ona, aurrak zaintzia hoi pixkatea kutsila bale bezala ez gizarte hortan. Orduan, bilatzen da, bai biologikoki eta bestela ere ama izatio edo familia izatio. Bigarrena da independentzia. Independentzi bilaketa bat. Nik independentia izan edut batez sosaldetik. Ez du jartzen sosaldetik, baina gaina gara jontan. Bai, nik sosa aiekati bakarrikan ez daren. Bueno, hoi, bitu, hor agian niko dixirik jantzen, ni arrana. Bai, ni zuitza gehiago fiatzen azuzaten zuna zorta. Ez dutela uste agarrekan sosa aiekati, baizik eta bai familia zuzentzuna asierako puntua familia, pixkat gure bizkat aske izateko, ez, beti ez familia. Mino erne alazneze, ikusiko zu nondon, hemen kriston arantzado, ikusiko zu, Emakumina da, bihotzea dihu zuzenien. Independentzia, ez du zehaztuko, independentzia. Hirugarrena da, ikasketak edo karrera bateuki, familia zaintzera nolazpatxe behartua egon du da, ez, indirektoki ez aiz, eta orduan nolazpatxe, bea prestatzia edo lako zoze bilatzen duna. Laugarrena, eta hemen do historia, tio, da enkajatu. Laugarren baloria zen enkajatu, nik enkajatu nahi dut, besti bezalako izan nahi dut, hau da. Eta bosgarrena, erakargarria izan, ez fisikoki bakarra baizik, eta balore guztitan, besti konplazitze bilatze bezala. Hau zen, emakumik jarritzen juzten balorik. Meditatu aurretik. Berriz irakurriko jut. Bai. Hau netza gorra da, Osa, nik hau letzauten izan... Gehiago maten du emakumik baloratua, ez? Sentitu naiz dutela, zutela... Baina, prezio alto batin, Hemen ez da ikusten, gizartin ikusten da ze prezio altotan bilatzen den balori, hoi? Bestekiko zerbitzua ez dakize, jode, tio, ez da bukatzen joiz. Eta, bea noiz. Pentsatzen neurriatin horretik, etortze dila emakumik gehienak emakumik izaten die ikastarotan. Bukatu du Hernanin 32 ordoko ikastaro eta zeuden 4 gizon. Eta ni, 4 erdi. Bost. Ara apuntatu zineak, aleia. Bai, 5 gizon denea. Eta tartek atortzen zen bat, 6 jarko txo, 20 zin, alare euneko, 4 dena, proportzion. Eta guan barren dut beste ikastaro bat, denak emakumidia. Denak. 20... Baina hoize izango, gehiago ausartzen dilako... Baitare. Lotxik ez dute, lotxak gutxi dutelako, lotxak ikusten zu o aldatu nahi dutelako. Nik uste, emakumia orokorrin gehiago konturatzen dela sentitzen du naz. Eta ja nazkatu da, sentitzen du noi, ez bazaio gustatzen, edo konturatzen bada, sentitzen du nau, sentitzen duten nau, hobetu nezake, netzat atseginagoa izan ezake, bai, zein da bidea? Bide asko daude. Aitako bat hau? Pues banigu. Eta gizonezkoak ez dute pentsatzen. Gizonagoek genteratu egiten, tio. Ez que ez genteratzen. O ez zuten teatu nahi, ez? Diferentia ez da? O ez teatzen? Azteko gizonan orokorren ez dugu euki ezkuntza. Emozion ezkuntza ez dugu euki. Ta gaina ez dugu ia sentitzen dugu, minio, iken dugu, pues, tio, zerbeza batean launak eta por culo. Hala, eta izorrai, pues hola da. Olako zehoze, edo, venga, 6 korrika, 4 ordo bota, ire agresibidade guztia, botazak deportikin, eta, lasaitu jaz, da segi hor. Bino gizon bat, gaizki sentitzen hasten egin, horrei buelta emango jonik ez du, korri ikia, indu urtetan, eta ez du funtzionatu. Zerbeza hartu, eta kiston melokotoia biltzen juta, ez du funtzionatzen. Da, bigarren fasia, 40 urteta gertuatzen nahi da, eta esateko, baina mierda, tio, zer da, hau, eta hor naz da, barrena behitzen. Hasta meditatzen, nahi duneran, hasta da bere barruak ineoten, eta horren zote, ostra, nik ez du nahi, hemen Tarzan izan nahi eta ez? Zer, hemen jartzen den balorik da, nola espatxe, nahi eta ez, inberdin gauzak, nola nahi eta ez, nik ez du nahi? Eta orduan utzetia da Tarzan izatea. Eta orduan bai dela benetako Tarzan. Zer orduan da, tipo sincero purua, tío, ez da itxura, ez da baitzen horren itxura.
Hor bado, osea, denak ez gai igualak eta ez da ideona ginean orokortzea, nire esperientzian, harrak ez gain tiratzen sentimentutaz, osea, ezerre minus 5.000 milioi hola. Eta emakumei berriz, nabaitzen zute, baita... Gehiagire, bai, batzutan. Bai. Gehiagi, gure pixka baga, sorgina. Ez da inoatzen batzutan, izonezkoa behizatia batzutan. Bueno, batu bebentajak, jasango batu bebentajak, denak ez dia bentaja. Zu maite mentzen zanin, osea, bizitza edo mundua galditu ez, nola bizitzen zuen, eta, jode, bai, gizonak hola biziko, ez dakit. Nik gauzat ikasin begarraian da, ez konparatu bestikin, konparatu zure burua atzo nolakoa zen, edo gaur goizin nolakoa zen, eta orain zure buruain konparatu. Bale, hoi alde batetik, bestetik ikusten da, harrak eta minak orokorrin ezberdin atila. Ez da hobe bat edo beste. Hobe da, bien arteko zea bat, ez dakit, elkarru lertze bat. Ez bikote bezala, ez du importa. Kontua da, elkarre zautzi, badaude beste eratzu sentitzeko. Badaude beste eratzu pentsatzeko, eta hortik ikasi, eta hortik pixka garatu. Pila ben trabatu zaigu, emeako hemen zaigu tío, la ostra. Bueno, zein da kontua, denbora meditatu ondoren, emakumik nik uste denbo gutxio berko dula ze, bere sentimenduta zo hartzen bada seitu nahitzen du. Aldaketa gertatzen nahi dia. Orokorrin, bai. Eta hemen jarko, bere lehenengo baloria bihurtzen omen da, nere hazkunde pertsonalki garatu nahia. Hor, atza galditzen da, familia, ama, alaba ona, aurra, zaindu, bai, nire hazkunde personalea egokituta. Hor, agian, emakumiri pixkat, bai, gertatzen zaiela baitare, nola gizonan pito pausia esatu, 40 urtetik gora gauza asko planteatzen dira. Eta 35 gorare, bai, hor bado, edo 45 gora esango haietzen azenin. 43 noz ni. Bai ikustotela ingurun... Hemendik aurra zer da, gauza beha errepikatu, ez da nahi izaten. Batzuk bai, bestik ez. Nahi ez duna, barrenak abeitzen hasten da. Era asko daudeiteko, esan dugun bezala. Eta emakumingan, emakumina da, netza oso fuertia, Zeta, konturatu ze sentitzen zuen, eta konturatu, abez da, denak itautena, bai ikastarotan eta gertatzela, batzutan, adin bateko personak, agilan, beha konturatzen da, ze indun, beak ustentzun oiola zela. Eta esplikatzekun, beste hitz batzukin edo beste informazio batekin edo, ez dula zertiko laber, ostra, horrek hartzeu, kainonazoa, lehenengo filan jarrita. Esatu, ostra, ez du neharrik ez du iten, eta galditzen da, daka sensazioa, bizitza eskapatu intzaidala. Da, nolazpatia, nire bizitza eskaini jotet bestiri, nik uste nulako, hola zela. Eta, honi esate, hola da, zu nahi bazu, ez, hola delako, zezuka egian nahi ozenun, oiri eskaini berrin bizitza mendira jonpaseatzea, denak kakaikia bialita, momentu batzutan. Eta bai, etzuin, ez, zertako ez. Nioi beste programa batin, beste ez du bukatuko, tio. Galetu berriz, eta oigio zaila egiten da. Nola? Zaila egiten da hoi aldatzia. Zaila, zaila ez da hitz galdera, bestera eta galdetuko nuke. Persona presdonin, seitun aldatzen da. Presdonin. Zaila egiten dena da, presteotia. Beldurra ematen bai du. Emakume hoi, aipatuten emakume honek, bere familia kakaitia bialtzeko, bere hezkuntza guztia, bere gizarte guztia, bere ikasketa guztia, bere bizitza guztian kazgora jarri behu. Pues emategolako juju bat hemen ez da riparte honetan, behin oiten du nin, hoi iteko berra sentitzen bau, behin oiten dula, emakumio ikusiko zu saltoka. Juhu! Zertikan, idelako benetan behak nahi du nahitean, eta konturatu iten da barruan, konturatu iten da, horrei, zu berriz amango lehenoko ingurura, ez da jongo. Hoi da gertatzen, aldatu ondoren ez da desaldatzen. Ez zu nahi. Estresa bizi ondoren, lasaitasun totala bilatu duen hori, belana aldatuta, irila aldatuta, dena aldatuta, berriz estresatzen hasi hoi, ez zu lortuko. Lortuko zuagilean, bere pasio hortan, hainbeste sartuko da, nekatu ingo da. Bino estresatu, leheno bezala beste entzako, barkatu ez dakusi. Erdiko atza altxa dutola, ez.
Ez. Ja behin konturatu zanin, ez da buelta emateko, osea. Ez da oza intelektuala. Osea, barruan da makizu. Osea, guzi informazio dena eta sentipen hori dena. Txaldatzen nipa, dios. Bueno, barkatu, emakumik, hemen. Bueno, lehenengo baloria hor meditatu ondoren bihurtzen da nire hazkunde pertsonalki garatzia bilatuta. Bigarrena da autoestimu sentimendua. Ze balio duten, nerekiko nola sentitzen nazen, da norbea bere buruan gan. Bigarren baloria lehenakoa zen independentzia. Hirugarrena meditatu ondoren da espiritualtasuna. Lehenengo zerrendan ez zegoen ez da ere, bai, emakumik barrua gehiago entzuten du sentitzeu, mino espiritualtasuna ez du bilatzen ikerkuntza honen arabera. Gizonan kasun bezala, mino ze gauza kuriosoa, gizonana lehenengoa do. Eta hoi jaia sinestez nina da. Bai. Arrigarreia. Ja. Bakit? Zula, zuela honek ikusiko jozu aldatzen, ikusiko zuno aldatuko di. Bai. Berroi urte arte itxen berko dutez. Edo gehiago, lasa, ez da problemika. Total, hoi eternidadin zer da. Zer da? Bitu, guan dela gutxi irakurri, balorikin bukatu eta esango izut. Bukatuko balorikin. Laugarren baloria da zoriona. Lehenengo zerrendan, ez do zoriona. Emakumin balore garrantzitsuta, lehenengo zerrendan aurreneko bostetan ez do zoriontsu izatia. Nik uste berriz irakurriko jo zein zin. Lehenengoa zen familia. Ama, alaba, alaba ona edo aurrak zaintzia. Bigarrena, independentzia. Hirugarrena ikasketak karrera eukitzia, familia zaintzera behartu izan dileko, nolaz batia atetzeko, ezagito, garapen aro eukitzeko, lago zauza izango da. Laugarrena, enkajatu, besti bezalakoa izan, hemen do pekatua. Zein kristok eakutsi zaituztezu eioi. Zeinek. Eta ze helburukin. Eske ordo, enkajatzia bilatzeuna, beburua saltzeu, osea, grati. Enkajatzeko baldintzakin. Eta gero, bosgarrena zen, erakargarria izan, fisikoki zein balore guztitan. Besti konplazitze aldea, Osea, horredo puñal bat, bizkarren. Ikararria, ikararria. Bai, nire pentsatzen, zerrenda horitatik anta, ja, bi ikusten txut, nire gane, bai, Bueno, bukaera politia amateko, bosgarren baloria da barkamena. Barkamena hasieran pentsatzeu planteatzen dela, barkamena planteatzen bezala, zuri bizitzei zorratu zaituzten zuen inguruko oidenei barkatu, mino azken finin, oire jozuz ezer barkatu berrik. Barkatu bertzuna zuk zue burua, hain kapuia izan zalako, pues enkajatu, erakargarria izan, konplazitzeko, ez dakitze, bakitze, horretik. Emakumina, nahi, gorra iruditzen zait. Neri, ni gizonana, nik esango, nik ez dakit, zueka ez da nola bizitzen zuten. Nola definituko zenun bakoitza, bai gizonezkoa eta bai emakumezkoa indako aldaketa eta geho? Osea, zerren bila? Bere bila, bere bila, bai arra eta bai emia, bere pakia, be maitasuna, be gozamena, be zorionan bila. Interesgarria da, hau, kuriosoa da, bitu, arrankasun bai ikusten dela konpartitze hoi, eta emakumin kasun aurreneko bostetan ez. Nik uste lehenoztik untalako palua damakizute. Lehenoztik untalako palua damakizute, hau korrin da. Bai, noski aietz. Bai, erabat ulergarria. Eta gaina ongi edo, zeharra jo. Eta ez duna guztua, izorra jela, hola, zuzenin. Ez duna guztua ikusteu zehoze, behak ez duna onartzen, landu zala. Zei aixasateten, Eta urko, leheno osantzu zeo zer bazen ulai batzeko? Bai, 40 urte arte zai hon berko dut, ez dakizera. Atzaitu nintzen irakurtzen, gizakiak zerealak noiztik asingan jaten, alimentazio eta itzena irakurtzen baitare, eta guan dela, 6.000 urte, hola gozoze, ez bana biloker, inguru hortan zen, 6.000 urte kristau horretik, 8.000 urte inguru hortan, hola gozoze. Eta kontu neukita, ez dakizten bat milioi urte gaudela, kontu neukita, oan dela zenbat urtetatik aigan zereala jaten, somerio inguru hortan uste dut hasi zela. Da, gutxe bera urte bateko zebatin, gu iguan, haidi guten meikuk ez da, venga, zereala jan berda, eta ogila erabat zereala, oia zereala, garillak eta oidea, ogila jaten dugu, geinak, ez bada integrala, da ez dakize,
pixkat, artikulu izigun, erne ibiltzeko zerealakin. Erne ibiltzeko, azteko genetikoki tratatu hau dela. Tratatu daude, orduan, ogizuia jateuna, beha jakingo guztai denikien. Itzein zala zigor albisukin, ingo jo igual este lodilla geho garbetioko jo nezpatxe. Ura, beha dakan teknika batekin. Zein da kontua, gure gorputza ez dola prest, zertik ez do prest, neurri batin, urte bateko bizitza badu gizakileak, zereala jaten hasi da, abenduko 31ko arratsaldeko 7. Osea, 7tik 12 jandu zereala. Eta aurreko bizitza guztian ez du jan. Horren bere estamoa eta gure biologia ez da prestatua zerealak ongi asimilatzeko. Eta gaina horrei gehitzen baiozu, genetikoki tratatu justela ugaritzeko produkzioa, Bigarren Gerra Mundiala ondoren, kriston jende pila zorago eta zeuzein bertzen, orduan zerealak ez batu behitzen nondik datu zen, tabar, bomba badila. Hoxe, bestek ez, Nio, kuriosoa zen zuzentzu, 40 urte euki arte zaien berko, jode, tio, 40 urte arte. Bitxikei honekin, ez da inola esango honekin utziko dugu gaurko saioa urko, mila esker gaurkoan oi hartzun irratian. Zuri, alaz da, zuri, aukera matatik, eskerrik asko. Eta hemendik bi aste barru ongo gea berriz. Erki, guztua. Eskerrik asko. Zuri, ongitzaki.